Bai. Bale, basiko da. Ohiko osoko bilkura ospatzen dugu 2024ko irailaren 25ean arratsaldeko 7etan hurrengo gai zerrendarekin. Lehenengo puntuan 2024ko maiatzaren 29ko eta uztailaren 18ko aktak aurkeztea eta onartzea hala badagokio. Azken inguruan edo zozer aipatzerik. Bozkatzera egingo dugu, aldeko bozkak. Bigarren puntuan, 2024ko uztaileko eta abuztuko alkatetza dekretuen berri ematea. Hasi aurretik edo galdetu aurretik, esan da, aipatzea, gagozala aurreko bilkura baten ikusten aipatu gendula, ez da, orain dekretu guztiak kudeatzen dire Bizkaitik martxan jarri daben aplikatibo baten bitartez, dekretuei automatikoki aplikatiboak ematen die zenbaki bat, eta bihergine dabiz hor, euren biherra ajustatu nahian bebai horretara, eta akats batzuk agertuko dire, konturatu bazarie, batzutan igual bikoiztute agertuko da dokumenturen bat, dagoz bi kasu, bata da udaltzaingoaren dekretua, bitan agertzen da, bai, hori da, zuzenketa da berez, baina zer gertatzen da, sistemak jada ez du ahalbidetzen aldaketarik. Orduan, zuzenketa bat baldin badago, agertuko da bertan. Aber hori zuzendu daiteken kontsultatuko dugu, baina bitartean akatzen da baldin badago eta dekretu bat bikoiztuta agertzen bada, normalean izan daiteke, hori zuzenketa badagolako tarteko. Eta gero zera, izendapenetan, uste direla 4 izendapen, eta post-dokumento daude, hor ziurrenik, bakotzari bidali barzaionez dokumento berdina, 4 izan beharren, igual, 5. bat ekoiztu dute, eta horrezagatik dagoz 5. Eta gero beste dekretu batzutan, agertzen da dibidez terrazen inguruko baten, agertzen da terrazaren krokiza, hori da, biherrinak bere dokumentua egiterako orduan, zati hori ere zeukala eta txikitu eginda. Zuzenketok bideratuko dugu pixkate batxartxo bat duen gilekaz, zuke fintzen bateko. Da, dekretun ari nagoen galderak edo kasuz. Bai, uztaileko 515. dekretu da baso aprobetxamentuena, eta diru kopuru neko potenti da, 153.000 euro die. Orduan, suposatzen lurrebe neko zabala ezingo dela. Ez dakit zer pentsaute dauen gero horra zeitiero pentsaute dauen ja, ero zer ingo da, ero? Bai, hori egoan sartuta, Jaurlaritzako ingurumen diru laguntza bateko proiektuan. Proiektu horretan ez banaz erratzen, eta hori da pixkata doztuta dagoena bebai abeltzainekaz. Pistatik bera, dana berlandaketa, eta proiektuan horrela dago jasota. Berezkoa inguru horretan, arramin inguru horretan, hasita dago, ametzak eta dagoz, urkiak bebai, orduan pixkat, bertako espeziak eta sartzea, laguntzea, zona batzutan laguntzea bakarrik izango da, beste zona batzutan, arraza dagoen zonaldetan, hori ez bakarrik laguntzea, baizik eta berlandak eta osoa. Eta espeziak bertakoak, aretza batez be, ametza aldan neurrian, ze ametzaren hasia oso gatza da lortzea, alegin du gara bebai bertako ametzazia jaso eta mintegiratzen, baina emaitzak ez dire oso errazak izaten, edo onak izaten, eta hori beti egiten da bertako mintegiekaz, eta gainera landarak zertifikatuta egon behar dire, bertakoak direla, eta hori da pixkate albidetuko dena, eta gero pistatik ora, jada ari dire, aldundia ari da pixkate guri laguntzen, eta ari da abeltzainek azadoztutako eremua bihurtzen
abeltzaintzarako, trituratu zera, aurreko saka bat egin zango ikaldean, eta hori trituratzen ari dire abeltzaintzako guztiak eta harako. Hori da pixkate. Barkatu dizu, bai. Gero, dauz, 529 garrena, 534 garrena eta 553 garrena, die postuek jartzeko kalien, ero merkadioen, eta euskaraz lanpostua epiten du. Postua da nitze egokizena, ez dakit, baina lanpostua ez, bale? Merkatu postua edo, bai. Hore lanpostua da. Bueno, lanpostua da, baina... Eta gero, agertzen da, 556 garrena, eta lehenkoen komentau gendu zuzer, baina ez dakit oin momentu entzeinan egoera zehatza da okako lurren erosketen dekretu, ez dakit zein da egoera momentu honetan. Badakite erreklamo da bela azera, hori badakit, baina ez dakit oin momentuen erosile da bezen ja, Luze samarra izan da zera, tramitazioa, eta oin dala gitxitxo ingendun batzartzo bat familiarekin eta familiaren abokatuarekin, eta hainbat gauza ez dire ondo bideratuta ez gure partetik, eta batzar horretan nik uste eta gerien gelditu zirala gai horiek, eta oin gabiz agerbarri dode lotzen dugun tramitazioa eurekaz. Hoi gauzak argituta, bai aurrera bidea bilatzea. Zetartean saldu izan dire partzela batzuk ez zituztenak saldu nahi, baina saldu dituzte jakin gabe zer saldu duten, eta horrek eragina dugu gurean, azalduko dutzuet labur. Zue pentsaizue saltzen duzuela partzela bat, eta partzela horrek deko deskribapen bat, ezta? Eta deskribapen horrek esaten dutzu, partzela hori dagoela kokatuta ezkerreko parte honetan, bale? Eta erosleak ez du nahi erostea hori, nahi du erostea eskumakaldean dagoen bat. Baina jabeek dinote deskripzioan dagoen hori, ezkerrekaldeko deskripzioa dekona, dala eskumakaldekoa. Orduan, erosleak erosten du eskumakaldekoa, eta berdinako zer deskripzio dekon. Baina berez, saldu dutena da ezkerrekoa. Eta erosleak pentsatzen du, erosita daukala eskumakoa. Ez dauka erosita eskumakoa. Dauka erosita ezkerrekoa. Eta ezkerrekoak bat egiten du herri basoarekin. Eta udaletxe moduan daukogu, eta partzela hori gainera erosteko egoan, legeak dino udaletxeak dekola eskumena, derechotanto y retracto esaten dana, norbaitek mugan duen partzela bat saldu nahi badu, gure mugan saldu nahi badu, herri basoan, baldin bada, udalak eskumen badekola, esateko, haizu, gure mugan dago, beraz, ze preziotan saldu nahi duzu, eta udalak esan dezake, behitu aurrera egiten dugu, guk erosten dugu. Lehentasuna dugu udalak. Hori be, azaldu genien, eurek ez iran konturatu hori horrela bideratu zutenik, eta hainbat gauza, tarteko baina hori bat adibidez. Hor gabiltza tramitazioan eurekaz, labur bilduta. Luzatuko ze gauza asko dire, baina nahi badozue eukitea detailetxoa ingo dugu berba eta komentatuko dugu. Eta gero, okiote pintxe agustukoetan errepikatu bezala batzu, baina epatu zuzorduen ez daue. Komentati bakarrik agustuko dekretuetan agertzen dela nagusien etxeko dinamizazioen esleipena, eta niri deigarria aitea eta 110.000 euro pasauko esleipen baten enpresa bat bakarrik aurrezti. Justut hor, zer pentsatu nuen joskula eta horri beste bueltan bat, buruen baino espada, bueltatxo bat emoteko zera nuen joskula. Hor, egia da, hainbat kontratutan gertatzen ari dela, eta kasuak kasu, hausnarketa desberdinak egin daitezke, baina tarteko kasu honetan, hirugarren mailako zerbitzu hauetan, enpresa potenteak da bizbiherrian, adineko zentroetan eta bestelakoetan, orduan, segun erakargarria egiten den udalak ataratzen duen eskaintza, aurrera egiten dute edo ez.
hori arrisku hori badaukagu, azkenean dire, guk eskainitako zerbitzuak dire nolabait aurrerakoiak, baina agian ez horren erakargarriak enpresentzat. Hori izan daiteke aldagai bat. Ez horren beste nik uste faktore ekonomikoa, baina bai hori, agian enpresa horiek badituzte bestelako lan batzuk jada hartuta, eta ez haien merezi aurkeztea berri zen, bertan atarako duten etekina ez dalako izango horren besterakoa, eta da beste lankarga bat hartzea, beste ardura bat hartzea. Hori da lehenengo lan hausnarketa egin duguna, baina egon daitezke beste hausnarketa batzuk ere tarteko. Hirugarren puntuan dugu 2024ko bigarren hiruileko ordainketa epe mugaren berri ematea, eta hor batzordean komentu gendun, finkatzen dago eta 8,45. Legeak agintzen duenaren barruan gaude, hori jaisten dugun, jaisten badugu, hobetzean bera ingo dugu. Eta gero laugarrenean, dugu berrizko udalerriko hiribideen garbiketa eta hiri hondakin solidoen bilketa eta garraio zerbitzuak eta antzeko beste zerbitzu batzuk kontratatzeko espedientea onartzea. Komentu gondun pixkate batzordean zertzuk eta aldagai edo biltzen dituen oinarri orokor hori, teknikoak landutakoa, eta bai komentau zan, horre berdintasun klausulak eta landu behar zirala, eta hori adostu gendun, pixkate teknikoarekin kontrastatuta, eta batez be, ikusite plantillan gaur egun, zenbat emakume dagozan, ez da, zurro batzeko eskumena deukien biergin batzu dagoz, eta zerrenda horretan, emakumearen presentzia urria da. Orduan, pixkat ikusi badozue, hor 77. Horri aldean usteote dala, ez bana zerratzen, dute segiran azten da, baina 79. artikuluan, jaso dena pixkata, hori, azkenien zerbitzu horretarako esleitutako eta subrogatu daitezken langileen egungo plantillan, esan bezala, emakumeen ordezkaritza txikia dagoenez, honako hau ezartzen da, zerbitzua betetzeko gaikuntza, gaitasun eta prestakuntza egokia duten emakumeen eta gizonen ordezkaritza orekatua izateko, lanerako ezintasun iraunkorragatiko, porrengatiko edo gai pertsonarengatiko ordezkapenei dagozkien lanpostuak eta bereziki egungo langile subrogatuen erretiroagatiko, eriotzagatiko, balioezintasun iraunkorragatiko, kaleratzeagatiko edo borondezko bajagatiko eta abarrekiko birposizioetan nahita ez lehen etxi beharko da emakumezko langileen kontratatzea. Esan nahi du horrelako kasu guztietan, emakumea izan beharko dela. Eta, pixkanaka, portzentaiak horrekatzen joateko. Hori da batipat txertatuan aldagai nagusia. Ez dakitolan besterikoan aipatzerik dituzuen. Hori, guk proposatu gendule klausula sozialak eta kontuten edukitie, eta oin, askoz begotu ikusten dugu plegue, baina bermatuen bida betetzen diela honek. Hori da gatzenan ikuste dut oin toketzen da nien, ez da errez izango, baina gainin egomiko da, eta ia betetzen da. Eta gero, ez dakit, gero hor banaketie diseminauen kontenedoren banaketa egiten da momentuen, nik ikuste dut adibidez Uriben, soziedade ondoko konteineretan, falta da kartoiena. Ez dakit segaiti falta da kartoienan. Dagolako, dinosu Uribeko soziedadean, dagolako errepidearen bestaldean. Besti beba dauz bestaldean. Tuneletan. Besti beba dauz bestaldean.
suposatzen dela laguntzeko soziedadeak sor dezakeena. Arte gitxi sortuko da belako izango da. Baina berez auzunerako, auzune osorako dago jarrita pizkatxo bat goratxo bat unenean. Eta nik uste kasu bardin dela, ez dakit, oin azkenengo gunetan ipini espada, eituan Pastor de Gorbea parien dauen, hanbe jartzen dut dana dauezela, baina nik uste dut danak ez dauezela. Zen inoz gatu nazan botaten, eta zozer bueltan eruot beste leku batera, ez zegoelako. Ez nau seguru kartoi edan. Nik uste kartoi nago ez dauela Pastor de Gorbea. Eta han bai, badauz enpresak, badauz eure eta jate txiketan nik uste dut konbeni dela danak eukitie. Bai, horrez da problemarik hori, da gainera jasota badau egon bidala. Jasota badau, hori du jasota badau, besti ez, baina hau jasota badau. Printzipioz bestiek ez. Bale, bueno, boskatzera ingo dugu. Oinarrien aldeko boskak. Eta bosgarrenean galdezkeak. Zaki galdezkeetan notu zuen. Bueno, justo gaur maiatzako eta beratziko aktibo onartu dugu, eta orduen onartu gendun Osakidetza mediko faltien inguruko mozinue, hau batez onartu gendun. Eta, bueno, oin barrizek egon die, eta, bueno, guztokoakun jakitxe oin momentuz barririk badago, pasan astetik ona barririk aldatu den ero ez, eta eskatzi bintzat dekosin informazio balik eta bizkorren emotie guri eta herrizei alba da, hobeto bai. Ez, zare sozialetatik ero, baina zabaldu alba da, uste du jentie eskertuko dauela. Eta hoin badekozu, barriren bat badekozu, azken egunetako barriren bat badekozu, hori bezkertzen. Berez hori azaldu zigutena, alegindu behar zirala, eta batekoa gutxi gora bera ziurtatuta dukiela, urriak batekoa, eta gero hori imirra dala eta ez dala, plaza horietan lehenetzi da bela berrizi lehentasuna ematea. Badakigu oroar gabezia askoz bezabalagoa dela, mirrean atara diren plazak baino, eta lehentasuna ematen badiote berrizko herriari, ongitorria, baina hori bermatu inbiko da, eta gainean egon beharko gara. Irakurketa hori da, momentuz ez dugu estelako berririk. Petzetako baina, bide batez, eta datarik edo badau hirugarren hori, mir bidez beteko dan mediku plaza horren bueltako datarik... Ez, hori da, esan zigutena zan, ezin zigutela data zehatzik eman, ze mirreko prozedura horiek badiru dioin iraiaren bukaeran bukatzen direla, orduan behin bukatzen direnean, ez ekitela zenbateko tartean gauzatuko zan. Baina helburu esan hori, mirreko prozedura amaitu eta hortik bat ataratzea berriz eratorteko. Orduan, haurek behen logikoki ez zuten nahi data zehatzik ipini, ze gero ez da bete garria eta... Piskat amitzeko, gure detik ezkiko. Goia goza handirik honekin bakarrik. Guk gure kanpainan behatera gendun hori trenaren lurperatzeen kontu hori, jakin badakigu apuen bueltako formakuntzan behagertu zala, apuen sartzeko moduko zozer zala orduen galdetu nahiko geunke. Gu badeku asmue horren lanketan hasteko, ez dakit zozer berbain duzuen horren inguruen, apuen formakuntzi eta gero edo ez, eta ez dakit guaz lanketa bateratu baten kontetako moduen, edo bintzet edo guk aurkeztu geinken horren zain edo, zer ikuspegi ikusten duzuen horren bueltan. Nahi baduzu elkar gaitezke pixkate ikusteko zer bideratu geinken edo zer bideratu geinken elkarraz, batik bata trazatuari lotutako gaia ez da. Benetan hori jaso behar bada PTS-ean ez bala zerratzen, da gaur egun berez ez dago jasota
PTS sektorialean, hau da trenbidetako plangintza horretan, zehatz mehatz ez dago jasota, eta hori bideratu beharko litzateken nahi baldin bada, soterramentuko planteamendu hori bideratzea, ez da. Hori horrela ez bana zerratzen, ze gaia komplexua da, terminologia ez da erraza adituak ez garenentzat, orduan, hori da gaia trazatua, nik uste dela erronkarik handiena, teknikoki ere, orduan, hori lantzea litzateke agian garrantzitsuna. Bale, ez dakit, besterik zuek. Bai. Hori kartel hori agertu zana velodromoen. Ez que ni hartuta nago, benetan. Ez, sin más... Errata? Ja, baina ez que gainera eguna da iraiak 30, oraindik ez gaude iraiak 30-ean. Baina hori da, langilea... Bale, ez que karo, justo zan 20 beharrean 30. Raúl Mena, ditu estan, hori, keskatuta, zuz, egin behar da hemen, hau, ez da behin josipini, ez dakize, eta horgati bialdu notzun. Ez que rokodromo, ez da rokodromo, karo, orduan, rokodromoari lotutako informazio bat zan, baina jarri zutenan, eta normalan ez da jartzen, eta langileari funtsitzaion burutik, eta jarri eban. Eta bestea da akatz bat, administratiboa. Bai, sin más. 20-30, baina, nina ban jakin, ez dakit, ez que bien. Hasiko dia 30, Baina sinadura data. Sinadura data jartze bar 30, ez nos hasten zan, basik eta, claro, duen zan, Josuz, 2024, 30, eta gainera rokodromo, digo, bueno, ja, zer gehiago. Ez hori izan, Bale, mas badago besterik, bukatzat ematen dugu. Okei. Uste irakurri bala, tromoa, rokodromoari, ara juntza,